gazteon memorian hastia sortu da nolabait esateko behar batetik, ez? Bulkada berrien garaia da dinamika oso ari da izaten memoriarik eta kolektibo oso handi batez, 40 urtetako burrukan erreparatzen ari dana, elkarrizketa izugarri bat, ba, herriz herri, auzoz auzo ematen ari dana, eta nolabait, ba, 40 urtetako ibilbide guzti hortan, ba, ez, nahiko nabarmena da, bai, jazarpen politikoak eta errepresioak dakaten presentzia, orduan, modu natural baten iritsi ginean, ba, behar bat identifikatzea, ba, errepresioa eta jazarpenan gaia lantzeko espazio bat sortzeko behar horta. Eta ba, pixkat behar hortatikan abiatuta nahi izan deuna izan da alde batetik saiatzea ulertzen estatuek orokorrian disidentzian kontra nola jokatzen duten eta baita ulertzea ba, gazterian aurka iraganean errepresio hori nola gauzatu den, baina baita arreta jartzea ba, egun estatuak nola jarraitzen duten jazartzen disidentzia oro. Antolakuntzaren eta gazte burrukaren 40 urteko historia honetan, azken finean errepresioa konstante bat izan da, belaunaldi guztiak bizi izan dute, bakoitzak modu jakin batean, testu inguruaren arabera. Errepresioa gazte antolakuntza eta sistemaren aurrean antolatzen den edonaren aurkako tresna bat, gehiago da, tresna multzo batzuen barruan, ez, hezkuntza sistema, kontrol soziala, modak, aurreiritziak, pues, kontrolerako mekanismo violento bat da, eta pues, behar izan eta testu inguruaren arabera aldatu egiten da. Liburuaren arira eta gazte antolakuntzara hori ekarrita ba, oso agerikoa da, ez? Jarrai hasi zenetik kriminalizazioaren aldetik etengabeko errepresio bat egon zela, eta ziren individualizatuak ziren atxiloketak bukatu zuten gazte antolakundearen kontrako zarekara izaten garai batean zabaltzen da intensitate handiko errepresio aukera bat, garai horretan ere bai eske gatazka politiko Euskal Herrian intensitate handia zelako. Ezker Abertzaren estrategia aldaketak berriz isolamendu horrekin apurtzea zeukan helburuetako bat eta estrategia aldaketa horrek nolabait holako makrosarekadei ateak itzi zizkien eta orduan beste errepresio mekanismo batzuk sortu ziren. Adibidez, krisiak lerreginda ekonomikoagoak, hau da, jendea izunez jostea ekonomikoki militatzea edo arrisku batzuk asumitzea talde txiki batek ere asumitu dezakeen privilegio bakarrik izan adin, edo hala ere egiten duena ekonomikoki itotzeko, irakaspen sozial bezala montaje polizialak erabiltzea, dela grebalariak askeren kasua, dela altsasukoen kasua, azkenen errepresio ere bai jendartea esteko mekanismo bada, ez? Begira zer pasa zaien hauei, hori da muga, zik ezuk ezen, eta horrela doa etengabeko garapen batean. Eta zentzuretan gazteria izan da, batzutan errepresioaren dako laborategi moduko batez, gazteak lehen lehoan egon dira eta gazteek pairatu dituzte zuzenki, geroago zabalduko ziren errepresio forma hauek. Libururako elkarrizketak egiterakoan konturatu ginen asko hitz egin dela errepresioaren inguruan, baina maila makro batean. Antolakunden kontrako errepresioaz edo kartzelaz, baina kopuruetan ez dakitzen bat gazte atxilotu eta kartzeleratu dituzte. Eta ez dela inbeste hitz egin errepresio horrek ez euskan ondorio pertsonalagoen inguruan. Genean, hainbeste gazte atxilotuak inkomunikazioak usten duen, inkomunikazioak inkomunikatutak eta torturapean dagoen pertsona, baina baita bere inguru guztian usten duen karga psikologikoa, emozionala, intentsitate guzti hori nora ateratzen den, sortzen dituen zauriak, eta nola hori dena ikusi genuen eztabaida taldetan hori dena ez den hitz egin. Igual torturaz hitz egin da, baina torturari beldurraz, torturaren aurreko lo egin gabeko gauez,
norberaren etxean lo egin ez izatea, ez batzuek esaten zuten ez dakitzen bat gintza zeuskatela lagunen etxekoak badazpada albio bateko edo astean txarragun batzuetan lo ez egiteaz, horrek etxean familiarekin dakartzan tirabirak, gazte bizitza espetxetara kuadrillakoak bizitatzearen inguruan antolatzeaz eta ez gazte normal batek eukiko lukeen bizitasun, guzti hori ez da hitz egiten eta horrek hainbat belaunaldi bat, bi markatu ditu eta utzi ditu oso aztarna nabariak. Eta horren seinale da, belaunaldi horietako jende oso zati handi bat psikologoaren nera joaten dela hori lantzeko, individualizatu egiten da min hori eta horren konponbidea. Beraz ez aio, konponbide eta lanketa politiko bat ematen. Bada garaia, bakoitzaren minei, zauriei, bizipenei, beldurrei, bakoitzak urte guzti horietan barnean gorde duenari balio politiko bat emateko. Bizipen horiek eskerabertzaleko militanteo bakarrik izan ditugu, eta ez baditugu kontatzen, ez baditugu lantzen, ahaztu egingo dira. Eta hori ere herri honen memoriaren parte izan behar da, eta beste alde batetik arma politiko bezala ere bai ulertu behar dugu. Gazte memoriaren aste hau antolatzerakoan azpimarratzen genuen guk ez genuela nahi memoria bat soilik iraganera begira jartzeko, oraina eraldatzeko eta etorkizunari begira irakaspenak ateratzeko memoria bat nahi dugu azken finean gazteok. Badira hainbat esaldi eta kontzeptu kopetikoak direnak, iraganeko akatsetatik ikasi behar dauela, historia irabazleak edo zapaltzaileak ikasi nahi dutela, baina agian komuniza egun nahiz baino gehiago esaldi hauek lehen lehoan jartzea eta honen inguruko hausnarketa egitea ez. Nola eraiki dugu gazte borrokaren kontakizuna, idealizazioaz harago eta garai batzuen inguruko lau zertzela da ezagutzeaz harago ezagutzen ditugu garai batzuetako gako, garai bakoitzetako gakoak, eztabaidak, nabardurak. Askotan ematen memoria hitz egiten nahi ganean iragana eta zaigala hitz egiten, nola bain nahi dugu aldarrik hau iraganakin baino orainakin dakan lotura eta horreatik ulertze dudala esparru bat kriston garrantziakana eta are gehiago burruka esparru bezala ulertze dugu gaurko errealitatea eta etorkizunekoa erabat baldintzatzen dulako. Gazte memoria eraikitzen dugunean eta lantaldean ere horrekin asko eztabaidatu dugu, egia da, ez? Memorian parte bat guk eraiki eta guk erabaki duguna, ez? Guk zer izan nahi izan dugun gazte antolakunde izan dadin eta horretarako egin dugun bidea. Eta batez ere horretan jarri nahi dugun indarra, ez? Gazte mugimendua, nazio eraikuntza, nazio egituratzea, balore askatzaileak, bizi eredu berrien eraikuntza, baina egia da ere bai beste zati bat kanpotik inposatu digutela, errepresioa kanpotik inposatu digute, eta horrek inpaktu handia eduki duela. Bai gure jardunean eta antolakuntza ereduan, eragin oso nabarik eduki dituela, eta baita ere aipatu dugun bezala, maila humanoagoan ere bai. Orduan, nahi ala ez, errepresioak gure errelatoan pisu handia eukiko du, belaunaldi batzuetan, beste batzuetan baino gehiago, baina benetan realitatea eta gertatu izan dena ez desitxuratzeko, errepresioa gako bat da. Bestela gauza asko ez direlako azaltzen eta gertatu diren fenomeno askoren ondorioa eta jatorria errepresioa izan delako, beraz. Ez dugu magnifikatu behar, esan nahi dut gure gauza onak ez ditu estali behar, ezin da errelatoa da errepresioa mugatu eta bere ondoriotara mugatu, baina lekua eduki behar. Horrekin batean nahi genuen nolabait aldarrikatu gaztion sujetu aktibo izaera hori, eta horretik jarri dio lehen pertsonan eta pluralean izena, ba, nolabait nahi genulako gaurko gaztiok hartzia hitza ba, gugealako egungoan protagonista.